importantea da lehenik eta baina aipatzea Errenteriko udalean kezka importante bat genuela euskararen erabilera lan munduan nola sustatu eta nola azkartu. Eta horren inguruan hausnarketa zabal bat egin da gero, esperientzia pilotu bat aurrera eramateko aukera eman digu etorkizunara ikizeko diru laguntza lerroak, eta hor Errenteriko udala Elhuyarrekin batera ari da esperientzia pilotu hori aplikatzen. Egia da oraindik ez degula enpresa eta merkataritza establezimenduekin zuzen-zuzenean lanketa egin, laurreko lanak egin ditugu, baina nahiko pozik gaude, ba, bueno, diru horiek aukera eman digutelako Elhuyarrekin batera hausnarketa sakon bat egiteko. Eta momentu honetan egiten ari gerana da alde batetik euskeratik haratago interes soziala eta herriarentzat interesgarriak izan daitezken hainbat balio jarri ditugu dantzan, berdintasuna, bertako komertzioaren sustapena, hizkuntza bera, aniztasuna, irisgarritasuna, lan egiteko beste modu bat, horrelako balio batzuk, horren inguruan kontrasteak eginda adierazle sistema bat asmatu dugu, balio guzi horiek jasotzen dituena, eta orain jabai hasi gera merkataritza eta enpresa txikiekin komunikazioan, eta erantzun nahiko onari gera izaten, eta pues, bueno, 20 bat edo hautatuta egin dugun adierazle sistema hori beraiekin testatuko dugu. Eta hori izango da gure esperientzia pilotua, eta horrek hori zuzenduta eta emaitza politiak eman ditzakela ikusten baldin badugu, ba, gustatuko litzaiguke hau proiektu sendo batean bihurtzea, eta nolabait pertenentzia bat landu alizatea Errenterian dauzkagun merkatal espazio eta enpresa txikiekin, hain zuzen ere guk udal bezala ere sustatu ditugun balio lokal eta sozial horiek bultzatuko dituzten, ba, bueno, enpresa sorta edo pertenentzi bat edo landu alizateko. Beraz, momentu honetan, ba, bueno, etorkizun eraikizek eman digu aukera, diru batzuk eukitzeko lehenengo fase hau aurrera eraman alizateko, esperientzia pilotu bat garatzeko, eta orain egingo dugu lehenengo kontraste hori enpresa eta merkataritza denda eta guneekin. Eta horren ondotik, funtzionatzen baldin badu, sistema bat eta pertenentzia bat landu alizango dugu, eta pentsatzen dugu, interesgarria suertatzen baldin bada, agian Errenteretik haratago ere zabaltzeko balio lezakela.